Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! La trinculata, patziko nastoak usten afalta. La trinculata, patziko nastoak usten afalta. Larai, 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 larai. La trinculata, patziko nastoak usten afalta. La trinculata, patziko nastoak usten afalta. Esan zaiozu eskutxoari, eskutxo txiki polinoari. Lehenik bati, gero besteari, esan zaiozu polinoari. Pampalakio, Polinoari, pampalakio, polinoari. La trinculata, patziko nastoak usten afalta. La trinculata, patziko nastoak usten afalta. Larai, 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 larai. La trinculata, patziko nastoak usten afalta. La trinculata, patziko nastoak usten afalta. Esan zaiozu eskutxoari, eskutxo txiki polinoari. lehenik bati, gero besteari, esan zaiozu polinoari. Pampalakio, Polinoari, pampalakio, polinoari. La trinculata, patziko nastoak usten afalta. La trinculata, patziko nastoak usten afalta. Iaupa! Aupa lagunok! Kaixo lagunok! Arratsaldeon! Esnatu eia denok nerekin, gora Siberia Gasteiz! Gora, hoixe! Aizu, fresko iten du hemen Pepitxo? Tira, bufanda horrekin futbolzale amorratua dirudizu, tifosia! Zer? Ez duzu ezer esan behar? Aizu, zer gertatzen zaizu ba? Badakit gaixorik zaude. Sukarra daukazu ezta? Ai, tximinia baino beroagoa zaude! Aizu, joan altzara sendagiaren gana. Geldior, utzi bakean, ni oso ongi nago. Ia, eta ze esan dizu ba sendagiak, Mukiak entzeko esan dizu beraz. Orduan, katarroa
daukazu, seguru. Sabeleko mina ere bai? Zer diozu orain, ez tarriko mina ere baduzula? Jeseus, txiribiton bezala geratu zara, mutu! Koitadua, katarroa, sabela txarto, ez tarriko mina, hau da marka, Aizu, Pepito, zehoz egin dezake zuri laguntzeko, ulertzen dut, goxokiak nahi dituzu. Mentazkoak adibidez? Tori. Momentuz, piruleta honekin konformatu beharko duzu. Eta ondoren, nahikoa ez balin baduzu, diru honekin goxokin mordoa erosi izango duzu. Viva la Pepa! Kriston piruletan lortu dut, eta gainera orain aberatsa naiz. Jabadabadu! Nola? Zer esan duzu? Eskerrik asko, nagusi, eskerrik asko. Eskuzabala zerai. Tira, eskuzabala eta inusente samarra ere bai. Eta zu, narrusendoa eta lotxagabea, oixe! Gertatu den, bapatean zelatu egin naiz. Ai, ke zurra, trampa galanta egin didazu, Tira, ekarri zozketa gutxa bere alabestela txikitu ingo zaitut, Bale, nagusi, ni beti zure aginduetara, nagusi. Hau da kalapita, Eta lapurra. Ara, honek edozein gauza egingo luke, niri dirua lapurtzeko. Ez esan horrelakorik, ez esan horrelakorik. Tira, ditzagun trampa kalde batera eta aukera ditzagun gaurko lau ikazkinak. Ara, gaur ez da inor gaixotu apuntatzerakoa, primeran. Ia bat talde gorriarekin hasiko gara lagunok. Ia bat zein dugun talde gorrian. Irune Inurri! Etor dadila, azkar! Ia, Irune, non dago? Aupa, Irune! Azkar! Aupa, Irune, ze moduz? Irune, zenbat urte dituzu? 4. 4? Gogoakin etorrizea? Bai. Bai, ala, ikusten zaizu, ia ba, talde gorria osatzera goaz. Meltxe. Iñaki Ruiz de Mendoza dugu. Ja, Iñaki! Aupa, Iñaki, venga, conmigo, empezar. Aupa, Iñaki! Animaso! Zeu guapo! Poten altzade? Bai, ez da? Pozik? Bai. Ederki ba, lagunok talde gorria osatu dugu. Eta orain ezagutu ditzagun talde urdineko partaideak. Ea, Lena, hemen txedu. Patrizia Goikoetxea! Kaixo, Patrizia? Kaixo. Animatuta? Bai. Bai, oso ondo ezagutu dezagun zure taldekidea. Zurine Barrero! Kaixo, Zurine. Kaixo. Ondo? Bai. Zuretara mateko prest? Bai. Ziur, oso ondo hona hemen talde urdina eta hor talde gorria. Hori da, eta orain, ozenki erantzutea nahi dute, galdera honi. Zer ekartzen digu olentzero gaizki portatzen garenean? Ikatza eta hoxe behar dugu lehiaketan hasteko, beraz, oraintxe gatoz, Gero arte! Agur, gozen gara. Kaixo neskabutila! Arratsaldeon eta ongi etorri trikitroneko geltokira! Kaixo gaztiz! Arratsaldeon xelenon!
Txiribiton, Gasteiza etorri besterik ez du egin, eta dagoeneko patatak eskatzen ari aiz. Hik daukak sakea, hik, jo. Tripontzi baborioa. Eta gainera ez jakina. Eutxenek basakik, Araban ez dagoela patatarik. Hemen, kalabaza erraldoiak landatzen dituzue, ez da? Ez, egia. Hemen landatzen dituzue tuterako alkatxofak. Tolosako babarrunak. Ondarruko antxoak, noski. Agoizilik, mirre agoizilik, naztutago, motel, naztutago. Tutera Nafarroan zeok, Tolosa Gipuzkoan zeok eta Ondarrua Bizkaian. Joser, ni nau geografiari buruzari babolio, gastronomiari buruz basik, Eta mundu osoan ezaguna dituk, Gasteizko mondejuak, kitxo. Mondejuak, ibai aizela mondejua, eta kategoriakoa gainera. Eta Campo La Rosa utxa, oize, Campo La Rosa. Eta, aratxa izasten dizuedan, Araban ez du patata bat bera ere aurkituko, ni pentsat. Mister Patata! Patata guztien amona, patata erraldoia! Zai bote, txiririton duk eta arpa jontzen ari zaik! Patata hundi bat aurkitu duk, Bat bakarra ire buru gainekoa, patato! Baina zer da Arabako patata guztien biltzarrea? Bai, eta hiri gainera porru aurpegia geratu zaik. Hobeto esan, porru patata aurpegia. Ea, argazki bat aterako diatea. Egin irribarre txoriñoari, egin irribarre... Patata! Joperaz, manekien, patata zeudelan, Araban eta Gasteizen kategoria askoak gainera, Manekien, baina badakizu ez egertatu zeidan, kaktus bat izan dut, eta nahaztu inaiz, kaktusa. Kaktusa ez motel, lapsus bat izango beri. Bueno, hori ze, lapsusa, eta gainera, ze importa da, ona zertara etorri gara, patata jatera, ez? Abestera etorri gaituk, ez? Birri, tira, behin goz, zentzuzko zerbait esaten ikasi duk. Batzuten esaten dituk oso gutxitan, noski. Hain zuzen ere, abesti ezin egokia aukeratu dut gure Gasteizko lagun guztientzat. Bai? Ze kantu? Pista txiki bat emango. Ea. Birri, guri burla egiten, ala, Txotxolokeriak egiten ari aiz, Txotxolokeriak ergelkeriak. Celebrikeriak ari nauk egiten, abestian bezala. Celebrikeriak! Irribarreta poza celebrekerietan, igiaja algaraz gure celebreak. Urra, urra, Maria, Maria Jacinta, kalean da bilbeti sombrerua jantzita. Ene Maria, burua eragin eta farola kautsita. Uzkarrontzi desente, Vicente potente, babarrun piloterdi jandu de repente. Ene Vicente, adizkiden sudurrak ibiliko tente. Irribarreta poza celebrekerietan, igiaja algaraz gure celebrea. Eskampo txingo, maialen turingo, ama baitu bikingo eta aita gringo. Ta zer egingo, igandea domingo, arrautze gorringo. Beti festetan
Xomatu ezkero lanari aldegin, Gora San Fermin, fandango porro xalda martxatari nari. Irribarreta poza xelebrekerietan, Igiaja algaraz gure xelebreak. Handi ustetan beti denez Salvatore, Txuspa txarangan dugu direktore, Aiban balore, fragluzea jantzita hor dabil dotore. Desazterik behar bada, xotero bombero, auzokoek diote dagola ondoero. Afaldu eskero, Sirena probatzen du kamioian gauero. Irribarreta poza xelebrekerietan, Igiaja algaraz gure xelebreak. Irribarreta poza xelebrekerietan, Igiaja algaraz gure xelebreak. Ikusi duzu eko xandi hau? Ui, zertarako ote da? Ai. Geldior, lapur ziztrina! Susto itzela eman didatzu, Pepeitxo? Zer ari zara marimatraka, nire makinean eskua sartzen? Traste hau zurea da? Noski, eta hau ez da trastea. Hau makina ikusgarria bat da. Hau, makina, hau unkigarria ga. Noski, nik beti punta-puntako teknologia erabiltzen dut. Eta zertarako da, Birziklatzeko... noski, hau birziklatzeko makina da. Jupi, birziklatzeko makina! Jupi! Eta zer da hori? Azte galdera ergelak egiten dituzu. Ea, hemen mundu guztiak daki zer den birziklatzea, ez da? Baina nien naiz mundu honetakoa, ez da? Ja. Zu gutxienez Aramaioko galaxiakoa zara. Tira, birziklatzea gauza zaharrak berri bihurtzea da. Kito? Gauza zaharrak berritzea. Hori magia egitea bezala da, ez da? Tira, antzeko zerbait. Nik erakutsiko dizut nola funtzionatzen duen. Ja, daukazu gauza zaharren bat. Gauza zaharra? Bai. Ez. Tira, bai. Ea. Tira, orain bai. Nire puxika edarrak. Ale, ez hasi purrustaka, Orain nire birziklatzeko makinan zure globoak berrituko ditugu. Seguru? Aizu, nik ez dut sekula santan gezurrik esaten, ezta? Ale, Margarita, ikusiko duzu ze polita. Ea. Listo. Atera zure globoak nire makina zerutiarretik, eta berriak egungo dira. Baina, ze iskanbila da hau, Ai, ama, Pepe, orain ere bihurrikeriatan. Ez. Globoak birziklatu nahi genituen, besterik ez. Ja, entzun ondo. Makina hau nirea da, eta nire baimena behar da erabiltzeko. Eta bigarren kontu bat, oso gaizki irabili duzu. Dena alrebez, ia galaxi. Ekarri globoak mesedez. Tori. Ederki, orain, galaxi, ireki ate hori. Horko hori eta ez hemengo hau,
zu orain Pepito, etorri nerekin. Azalpen txiki batzuk eman bar dizkitazu eta, Ai. Ikusi dituzue? Zein globo politak? Gauza ederra da birziklatzea, ez da? Bai! Ea nire ordenagailuak zer dioen, Birziklapena! Mundu honetan dago sobera zaborra. Mundu honetan dago sobera zaborra. Ingurua zaintzeko metodo kaskarra. Ai, oi, ai, metodo kaskarra. Traste hautsia egin erabilgarria. Traste hautsia egin erabilgarria. Mendia zaindu eta erreka garbia. Ai, oi, ai, erreka garbia. Birziklapenak dakar planeta berria. Zaharra berritzea, bai zoragarria. Entzun duzu, Planeta politau zaindu beharra dago, Bai? Baina, orduan badakizu ez egin behar duzuen. Natura errespetatu eta zaborrak birziklatu. Kukurru, kuku. Kukurru, kuku. Ikusten duzue, alai datoz gure gaurko lehiakideak sekulako entrenamendua egin dute eta orain frogatuko dute hori, Ia, ezagutu ditzagun lehenengo. Lehenengoa Irune Inurri dugu, ez da Irune? Bai. Zenbat urte dituzu Irune? 4. 4? Galdera bat, etorri da zure amatxozu ikustea? Bai. Bai? Eta bialiko diozu muxu handi bat? Bai. Ja, biali. Mua, seguru iritsi zaiola, txalda beretzako! Eta talde gorrian bigarrengo lehiakidea, ja, jetxia, ondo ikusaitzaten. Zein du, Iñaki Ruiz de Mendoza, ez da? Bai. Abizen luzea, Iñaki? Zenbat urte dituzu? 6. 6. Zein da marrazkin bizidun, hola, gogokoena duzuna? Marrazki biziduna zein? Zein duzu horba? Zein dago horba? Zer izan seinalatzen, zure ama? Bai? Bale, agurtuta geratzen da orduan baita ere, haupa, matxo! Ederki biak ezagutzen ditugu eta txala behientzako! Txalo bero bat, beraientzako! Hori da, eta orain talde urdineko partaideak ezagutuko ditugu. Nor da neskatila polita hau? Patrizia Goikoetxea. Patrizia Goikoetxea, ara, nondik zatoz? Gasteizken. Eta zein kastolatik? Corazonistas. Corazonistas, primeran. Eta ze gustatzen zaizu bazkaltzea? Makarroiak. Makarroiak, primeran. Eta nor dugun eskapolita hau? Zurine Barrero. Zurine Barrero, ara. Ze, nondik zatoz? Gasteizke. Gasteizti, baita ere, primeran. Eta zein kastolatik? Sagrado Corazón. Sagrado Corazón. Eta jateko zer duzu gustoko? Makarroiak. Makarroiak baita ere, ara, makarroizalen taldea izue. Jaso dezatela txalo ikaragarri bat. Osondo, eta orain gure artista handia besterik ez da falta. Ator, Felipe! Haupa! Tira lagunok, lehiaketan hasiko gara, Eta horretarako, hementxe jarriko gara eta Irunerekin hasiko gara. Bai, Irune, nahi duzu? Ba, begira, hementxe duzu lekua. Eta hasi nahi duzunean, iaba! Haupa, haupa Irune, animo indarrekin! Ui! Iaba, Irune! Ui! Iapa! Iapa loteria, Irune! Ba! Gaitxa zitzakin! Ui! Haupa! Ui! Iaba, bakunia ondo izala! Ui! Animo, Irune! Ui! Iapa! Ia indartizka gehiagorekin! Ui! Animo, Irune! Haupa! Ui! Iaba! Haupa! Venga, Irune! Bukatu
Iñaki, hortxe duzulekua, eta iepa, hasi nahi zunean! Hola! Iaba, leharki! Bi, lekutikan, oixe! Ui, animo Iñaki! Iaba, hiru, aiba, jauko gutik! Ui, iaba, animo Iñaki! Hortik. Iaba, ez da sartu, Ui, animo Iñaki, iaba, Osongi, primera naiz Iñaki. Ui, ez da sartu azkenean. Ederki ba, Iñaki bost sartu ditu guztira. Ederki haituztea zuere, Iñaki. Ba, talde gorriaren txanda bukatu denez, bankuan eseri mesedez, eta guk talde urdinari ekingo diogu. Patrizia eta Zurineren txanda. Ia ba, Zurinerekin hasiko gara. Ba, Zurine hartu lekua, eta nahi duzunean. Aupa! Bat! Aupa neska! Bi! Ui! Hiru! Lau! Aupa Zurine! Ui, primera naizea! Ia ba, bost! Oso ondo neska! Sei! Bikain! Iuta! Zazpi! Primera zoitza, Zortzi! Behatzi! Amar! Aupa Zurine! Tira, ba, Zurine guztira amak sartu ditu, eta orain Patriziaren txanda denez, leku hartu eta hasi nahi duzunean. Ai! Iepa! Bat! Ui! Aupa, Patrizia! Bi! Arki! Aizea, iepa! Hiru! Jesus neska! Ui! Iaba, lau! Ui! Iaba, bost! Aupa, bakumia, ondo aizea! Ui! Sei! Bai! Zazpi! Ederki ba! Patriziak zazpi sartu ditu, beraz, lehiak eta bukatu da eta guazen danak aurrera. Etorri! Lehiakin! Ia ba, lagunok lehiak eta bukatu da eta hauxe gertatu da. Talde gorrian, Irunek bi sartu ditu eta Iñaki berriz bost, beraz, den guztira zazpi dira. Txaloa baientzako! Hori da! Eta zer gertatu da talde urdinarekin? Ba, Zurine, Trebe ibili da eta Amarikat pusketa sartu ditu. Patriziak berriz zazpi, beraz guztira 17 eta talde urdina finalan dira! Eta gaurkoan motxilak talde gorriarentzako dira. Ia ba, motxila horiek, hementxe ditugu, zuentzako ere opariak badaude. Hori ba? Eta lagunok batzuk pozik besteak ezain beste, izan ere talde urdina izango dugu finalean, beraz, finalean oraintxe ongo gea, gero arte! Baitxe gatoz, agur! Adiskideok, kantu eder bat kantatzeko gogo izugarriakin etorri naiz. Zein ditzen, Ez. Ik aukeratutako abestia ez zaida bat ere gustatzen. Izan birri, baina oraindik ez diat esan ze kantua pentsatu dudan ta. Ez. Baina, Ez eta ez. Ik zer diok, Txiribiton? Ikusten, Ez zaigu bat ere gustatzen, ik aukeratutako abestia. Beste abesti bat nahi diagu. Baina, hau harrigarria da. Ikusten duzue, oraindik nire proposamena ez diet esan, eta biak eztabaidan hasi dira. Gu ez gaituk eztabaidan hasi, Mesedez, Txiribiton eta biok lagun zaharra gaituke, Txiribito! Guk ez dugu inoiz eztabaidarik izaten gure artean, Mira, gainera hori argitzeko, Txiribiton ni utziko xuat abesti aukeratzen. Txiribiton, aukeratu sakik abesti. Eskerrik asko, ez. Aukera sakik. Txiribiton, ik aukeratzeko. Ik aukeratzeko. Nahikoa da! Kontxo! Zintxan baino okarragoak zeate zuek dio. Begira, horren erazten bazterate, hola jarraitzen baduzue, ez dut sekula santan gehiago jende aurrean zuekin batera kantatuko entzun. Inoiz ez! Kuku, txirrimirri eta txiribiton! Ui! Hemen dituzue zuen trasteak posta intergalaktiko bidez bidali dituzte Parixetik. Haitxue,
Telepizza! Nik peperoni bat nahi dut. Baina ze pizza eta ze pizza ondo berenta txiribiton! Kuku galaxi. Tira, esaiguzu zehatz mehatz zer ekarri duzu. Galaxitoria! Zertan ari zara? Argi dago, hau erratz magikoa da, nori emango diot. Ez, neska, ez. Hau, musika instrumentu delikatua da eta kontu handiz tratatu behar dena gainera. Kontuz. Begira. Bai, musika derretar liuragarria, ez da? Aizu, oso kurioso izan da, baina mirri preziosorentzat salduzu zerbait ekarri? Ara hemen, kataleju pirata! Erne, hortxe dago altxorraren guardia! Baina, aizu, neska honek buruan txoriak besterik du, Txoriak, lasai. Nik aterako dizkio txori guztiak derrepentean. Emaidazu katalejo pirata hori mesedez. Hortu! Begira hor, krokodilo larroxa bat dantzan. Kamioi bat basada, txistu bizian. Ze botolo, aurki hau zurea dela? Bueno, tori aurkia, esarriko nahi zor non bait, Hori ez dela aurkia? Aizue, esaiozue elefante honi, nahastuta dagoela. Hori aulkia da, argi dago. Ni banoa, arlote hauek zarata izugarria ateratzen dute. Kuku! Kuku, galaxi. Tira, adiskideok, orain badakizue zergatik eskatu ditudan gauza hauek, zergatik ekarri dizkiguten, ez da? Dana konturatzen zarete, bibolina nik jotzen det, Turutan jotzen det, tururu. Txibiton, ito behar dut amorra? Alaxe da, beraz, zuek ikusten dut oroitzen zaretela. Eta zuek denok ere oroitzen zarete kantu ederrontaz? Paristik natorren artista bat naiz ni! Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere. danborra nik jotzen dut. Prom, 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 prom. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere. biolina nik jotzen dut. Prom, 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 prom,
Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aixi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere, turutanik jotzen dut. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aixi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere, txindatanik jotzen dut. txindata, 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 txinda, txinda, txindata. Aupa lagunak, hementxe gaude berriro ere! Finalean. Aizue, badakizu gure lehiaketako saria ez dela ez plastideko orkaxa bat edo liburu aspergarri bat ez da, bizikleta mundiala baizik eta bizikleta hori etxera eramango duten hautagaiak hementxe ditugu, gaurko finalistak. Lehenengoak Patrizia Goikoetxea izena du, 6 urteko neska Lirain hau. Gazteizkoa da eta ikaragarri gustatzen zaizkio, saskibaloia eta plastika, txaloa beretzako! Primeran, eta ona hemen gure bigarren finalista, Zurine Barrero Gasteiztarra. Oporrak bai naldan eta bai saloen pasatzo omen ditu, eta heldua izaten denean, medikua izan nahi du, konkretuki pediatra. Eta bai bere ama, eta bai bere eskolako lagun guztiak agurtu nahi ditu. Beraz, txalo zaparra bat eman diezaiogu. Osondo, eta orain etor dadila gure tren magikoa, Felipe! Martxan dago, Felipe! Guazen atzera. Badator! Eta gu jokoarekin hasiko gara, finalarekin hain zuzen ere, beraz. Patrizia, hartu zure lekua eta hasi nahi duzunean. Aupa, Patrizia. Iepa, Patrizia, earki hasizea. Bi, aupa neska, iru. Ui, animo, Patrizia. Ui, ia, aupa, lasaitu, Ui, animo, Patrizia, ia ba, lau, bai. Bost, earki zabiltza, Ui, ia, sei, ederki. Ui, oso ondo, Patrizia. Guztira, 6 hartu ditu eta orain Zurineren txanda da, beraz. Zurine hartu zure lekua eta hasi nahi duzunean. Iepa neska, aia indar gehiagorekin bat. Hasizea, bi, oso ondo. Hiru, animo Zurine, lau, Jesus neska, bost, sei, bikain, zazpi, Jesus, zortzi, ui, ia Zurine, behatzi, amar, ederki ba, oso ondo Zurine, zoriona, guazen danak aurrera, ia. Finalari gainbegiratu txiki bat emango diogu. Ia, Patriziak 6 hartu ditu guztira. Eta gure Zurinek 10rekoa, bai finalerdian eta bai finalean 10. Beraz, Zurinera gure txapeldun handia. Baina Patriziaren ere oparitxo bat badaukagu, ez da? Traketa poli jau, Patrizia zorionak, Eta Zurinek gure txapeldun handia, bizikleta dotore hau eramango du opari. Zorionak neska, txalo ikaragarri bat gure txapeldunaren zago. Ba, zorionak diei eta Hori da. gu gure sarituen arpegi alaiekin bagoaz jolastea, nora baitea, arki pasatuko dugu. Gero arte, agur! ¡Cacho! Pincho. Pincho.
pintxo. Này, pintxo. Pintxo. Bai. Bai. Pintxo. Pintxo. Ez. Bai. Bai. Ez. Bai. Pintxo, agur. Ai, pintxo. Oh, no, pintxo. Hey. Pintxo. Bai? Pintxo. La. Pintxo. Kaixo. Nham. Pintxo.
traste celebre haue guztiak. Europako diseinatzaile ospetsuenak bidali ditu niretzat. Agata Pitz de la Patatak. Ezagutza alduzue? Hoixilik, arlotet, potoloa. Tortilla de patata ez. Agata Pitz de la Patata. Ezaguna ospetsua. Begira. Ze gusto ona duen Andre honek. Niri gehiena bere jantziak gustatzen zaizkit. Izugarri. Eta txanoak magikoak dira. Magikoak. Kampo la rosa itxirri, kampo la rosa hautsa. Eta gainera, porteroa. Ze, oso umoretsu etorri zarete gaur, Mirri eta Txiribiton. Ba, pasako zaizue, ni Mister Euskadi berria izendatzen nautenean. Mister Euskadi? Ba. Eta zer egin behar duk, Mister Euskadi izendatzea lortzeko, kaltzontzilloa buruti bera sartu, edo espriptix egin, espriptix. Zaudete isilik, meserez. Jantzi hauek probatuko ditut, jaztera joango naiz, eta gero, ispilu zoragarri honetan ikusiko dut nire gorputz liraina. Orduan ikusiko duzue. Gauza bat, Mirri eta Txiribiton. Ispilu hau, ikusten duzen ispilu hori oso garestia da. Veneziatik ekarri didate berezi-berezikin niretzat. Entzun, beraz ondo zein du. Ondo ez, estupendamente zainduko diago, Nongo batxela esan du ispilua, azpeitiakoa? Venezia! Eta nolakoak dira ba Veneziako ispiluan? Txirita, mesez, iniri gol sartu, iniri mundu bat esanik honenari gol. Mira, hanka seman da, burua seman da, eskua seman da, ipurdi seman dare, ez dira niri golik sartuko. Eman, potolon, eman. Odo. Ui, jupera. Kaka egin duk Txiriton. Kaka. Hoize, ordu honean, india eta bustua. Nire erroa izan dela? Nire erroa izan du, kapunteria txarra izateatik. Esalegia, Txiritonen erroa, Orban orain, zebait pantsatu beharko duk, desastre konpontzeko. Pelaz, hau deskalabroa. Zina, horrela kuriosoa gozadok ez? Zirbitzen zaizue, txirrik nabarituko aldu zerbait. Bai? Pelaz, orduan, akatu ingo gaitu. Txiribiton, zerbait improvisatu egin behar diagu. Mirri eta Txiribiton, Euskadiko Mister Euskadi berria ezagutzeko prest alzaudete? Txirri, itxoin bizkat presioso, ispilua garbitzen ari gaitu, xikina baitza, bueno, oso xikina, aur batek xikindu du, bakik enolakoa diren gazteizko aurrak eta batek xikindu indik eta horregatik, bizkot. Horik. Listo! Txirri, moñoño! Nahi duanean, ispilua garbi xo. Kaixo, ze, dotore alnago? Dottore baino dottorea. Esalduk ide burua, zera, Lukreziako ispilu ederrotan deiratu nahi. Lukrezia ez, Mirri, Venezia. Baina bai,
berehala begiratuko dut nire irudia ispiluan, ispiluek ez baitute inoiz gezurrik esaten. Ea, doktore... Nire kapa hau oso dotorea da, baina ez dakit. Ispiluko irudia lodiagoa ikusten dut, ez da? Txirri, nik esango dira segertatzen den. Bai, Agata horren patata guztia jandituk, eta noski gixena jarria, hipopotamo baten antzera, horixe, horra. Agata Pitz dela patataren diseinuak zoragarriak dira, berriro ikusiko dut. Ze gaztakoak eman dizkiden. Hemen zerbait arraroa dago, ez da? Txirri, baki xerdatzen eba, ispiluak ere aserretu egiten dituk burla egiten saienean, eta batez ere legazpikoak baldin badira. Legazpikoak ez, Kontxo, Veneziakoak! Eta gainera beste gauza bat esango diat. Nik txano hau jantzita neukan, eta ispiluko irudi horrek ez zuen txanorik. Txirri. Zer? Antzoti honetan gauza benetan arraroa gertatzen dituk, Bai, ez da? Begira, hor goikaldean, bai, basurde bat parapente egiten ari du. Kago esili, nola egongo da basurde bat antzoti honen barnean, eta nola egongo da parapente egiten. Ni naiz sortu berritako ume txiki bat. Ni persona heldu bat naiz eta jakintxua gainera. Puntu hortara iritsiko ginateke. Hombre, mirri. Txirri! Zer? Laixai, gaizki erbitu diat, baina orain txanoaren kontua konponduta xauk ispiluan. Ea, orain ikusiko dugu. Belaxe, ospinduta xauk ispilua, genio bizikoa duk, Bai, badaki zer egingo dudan, mirri, begira, beste jantzi bat jarriko dut Agata Pitz dela patataren beste bat, eta berriro etorriko naiz ikustera. Hoize, lasai, edo ze diantza jantzita ere, ez aizore baino itxusiago egongo eta. Babolio, gainera posik, ire txotxolak erien gatik, ia txirrik den antzemandik. Nahi gabe izan dela? Hoize behar dut. Orainik egin beharko diat hemen sekulako erakustaldia txirria plakatzeko. Lasai, mirri artista da. Zer moduz nago? Txanoa. Txanoa. Hori xe behar dugu, txanoa bestela txirri kontrolatuko duke. Ondo dago? Ederki! Estupendu! Orain txirrik ez du eser nabarituko! Kontxo
Txiribiton, azaldu araiz, bazen garaia. Orain berriz beste txikita hori falta da, Euskalo non sartuko zen. Zer, Txiribiton, dotore nago, Dotore, Bai, orain ikusiko dut ispiluan, zein dotore nagoen kapa berri honekin. Hemen zerbait arraroa gertatzen ari da, ezta? Tira. Ispiluan begiratuko dut berriro ere nire irudia. Aizue, bai, benetan zerbait arraroa gertatzen ari da. Begira, ispiluan azaltzen den tipo hori, irudi hori, ni baino askozaz ere txikiagoa eta itxusiagoa da, ezta? Bai. Gero, nire kapa hau guztiz dotore eta ederra da. Eta ez duzte ikusirik ispiluan azaltzen den kapa itxusi zatar horrekin, ezta? Eta beste gauza bat, nik jantzia dudan txano hau, guztiz dotore fin eta polita da. Eta ispiluan azaltzen den hori, egunkari xastar batekin egindako txano xastartxu bat besterik ez da. Ezta? Norden artista bihurri hau. Kontxo. Zetxibi, babukeria politiak egin ditiagu, oso graziosoak, Babukeria graziosoak, Nire Veneziako ispilua txikitu duzue, niri arpa jodidazue, eta gainera babukeria graziosoak egin dizkira zutela esateko ausartzea izmirri! Txiri, gauzo bat zengo diat, Nik adarra jodiat pixka bate hori egia duk, Baina ispilua puskatu, Txiribitone puskatu dik, Begira, bosta sola niri nor duen errua, ni gauza bat bakarrik dakit mirri eta Txiribiton. Gaur gabean, lot egiterakoan zuen ipurdietan nahiko berotasuna sentituko duzuela Ai, ama! Lagunok bukatu da, akabo! Felipe trenean igo eta beste bidai berri bati ekingo diogu. Hori da nagusi, dena dago prest. Galdanak ikatzez beteta. Bidaiari guztiek beren txartela eskuan dutela. Eta zu, dotore. Eskerrik asko, gustatzen altzaizu nire txistera berria? Oso ederra da, ikaragarri polita. Gazteizko lagunak merezi duten moduan agurtu nahi ditut. Jakin izan banu, ni ere dotoreago jorrego nintzen. Lasai, Pepito, zurekin ere akordatu naiz. Bai, nire ere txistera bat ekarri didazu? Ez, hobeago oraindik. Zuri, kategoriako kapela ekarri dizut. Neskatxe ginatzara nagusi eskuzabala. Itxi begiak, ez usteko handi hartuko duzuta.
Listo! Uste baino, hobeto gelditzen zaizu, Bai? Zer, guapo nago? Eskerrik asko, nagusi! Arta burua zara gero, nagusi, neska petrala! Jo, txiribitua, astakilo! Bai, joko dut bai, baina damutuko zaizu? Alza Felipe, trulalai, trulla, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulla, trulalai. Libertadea eskatzen diogu, herri honetako alkate jaunari. Eta jendea alegratzera, gaur garagu ona etorri. Entzun herri maitea, alaitu jendea. Isusto handirik hartu gu hemen ikustean. Alde egingo baitugu festa maitzean. Eta itzuliko gara urrengo batean. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulla, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai.